Oain datorrena eunen baten ikusteten bai, esango eta ja maski ze gauziten ditu. Bueno, youtuberra naiz maitena. Bakit. Orduan, pues bideo ezberdinak ditut eta oain gontan zer erakutsi nahi izan dut. Bueno, gure kaxa saioa nola ite duen. Kameren atzean ze gertatzen dan. Antxon! Zure artxiboan sartuko duzu zure YouTubeko... Ez, nire artxiboa bukatu da, orain YouTubeko bideoa dator. Bai, baina zen nahi zurrafaga sartzea hola itxiera bezala, eski hori ez daukat. Vale, nerearen YouTubeko kanaleko bideo bat ikustera dago. Nerearen YouTube. Kaixo denai eta ongi etorriak beste behin ere nire YouTubeko beste bideo batetara. Gaur gure kaxako platoaren atzekalde guztia erakutsi nahi dizut. Bai. Kamera atzean gertatzen den guztia ikusteko prest zaudete, ba gozatu. Platora goaz. Eta hemen daude Telleria Anaia. Lehendabiziko aldiz zure YouTubeko kanalean. Ke fuerte, lehendabiziko aldiz. Eman like. Arpidetu. Eta arpiditu iruzkindu. Jende guztia desiatzen dago jakiteko. Zuek ensaiatzen zuen, ogeio improvisatzekoak zer. Guk egiten dugu, ura edan asko. Hau da gure kaxako esentzia. Julian iso etxonen. Bai, zerbait interesgarria daukat esateko. Jazz musikari honenek bezala, improvisatu horretik ensaiatu egin behar. Zer ondo gehatu zaizun? Eta ura edan pila bat, hasieran, bukaeran, erdian, ura. Hola. Ensaiatu duzu? Pixka gutxi. Gaurri barroke denetik, gaurri barra doket zerbitzatu, inbarra doket ardoa zerbitu, inbarra doket formaleon, inbarra doket antxon, pixka bat, mareatu. Oain pixkat urrun nengo naizte horratzen oain, bilera egin dute. Bueno, esaten bilera iteuela, baina gero, nik ez dakit benetako erabakik zeinek hartzeitu. Eta hemen gure kaxako DJ-ak, ke pasa? Iepa! Wow, flash dance! Flash dance! Gaur hori jarri barko izutu. Gaur bat izuzten jarri baiatzen, ez da? Erresa daukaztu, osake, kendu la oreja de Van Gogh eta... Vale. Oso gutxi falta da, gure kaxa grabatzen hasteko. Eta hemen nahiara! Zue guapa zauden gaur, a ber, vuelta! Hombre, vuelta zana, Ibantxo, torri! Hola, ke hai! Mendia irakusten nahi naiz, nola funtzionatzen duen plato batek barrutik. Etxetik ikusten ez dana. Betxu, hor daude kamarak, han normalien dago nire oie, nikan loitzen normalien gero. Bai, nire programako estatixo bukotukun lokuluska bat botatzen han. Egia da. Normalien publiko ere batzutan lo hartzen pixket. Mira, gaur Legazpito oinatitik etorri da bida publikoa! Así que a grabatzen! Eta bira, hemen, pinganilloa jartzei jaten. Zerbait azte bat zaitxi batzeko. Listo? Listo. Osea, ondo? Gurera dator, Nerea, alia! Oso ondo. Baina, zu bizkat. Naizu? Bai, bizkat. Ostras, bizkor! Claro, bai? Bueno, baina dena ikusi dezue, hemendik gure kaxako platoren erditik agurtuko zaituztet. Aio denoi! Gure kaxako platoaren barrenak eta erakutsi ditugu. Mi alias, YouTubeko kanalean. Mi alias, nire alias...